Batean, aurkezpen labur-laburra, gurekin daukagu orain David Izaga, Irungo Euskara Zerbitzuko teknikaria, eta berak pixka bat esplikatuko digu udalerri hortan nola ari diren lanian, eta atzeratzen ari ga pixka bat, atxeden orduari 5 minutu lapurtuko digu, eta hitzaldi hau 11:05 bukatzen deun, eta hurrengoa 11:30, edo 11:35. Egun on guztioi, entzuten da? Egun on guztioi, eta mila esker Iñaki eta Irungo Berritzegunekoei Irungo Udala gonbidatzeagatik eta Irungo Udalaren izenean. Irungo Berritzegunekoak gonbidapena egin zigutenean, esan ziguten, mesedez, adibide praktiko bat edo beste jartzeko, baina gu ez gera oso disiplina zale, eta, hori egingo dugu, hori bai, baina iruditzen zaigu oso importantea guretzako gutxienez, aipatzea hizkuntza indarberritzeko saioetan arrakastarako edo gure ustez arrakastarako bete behar diren baldintzaz. Beraz, titula ikusi duzu ez da, oso ponpoxoa ez, nola zan, Euskara Irunen mugatik mugaz gain dira ez da. Zer ez dut egingo, beraz, ez nator eresi bat kantatzera. Ez nator esatea zein gaizki ginen lehen eta oain zein ondo gauden. Ze Irunen, hobeto gaude, baina ez gaude ondo. Gure herrian Euskara mugan egontzan, edo gutxienez hori ondorio estatzen da, 1981 Siadekok udalaren enkarguz egin zuen ikerketan. Ikerketa horretan esaten zen Euskarari 15 urte geratzen zitzaizkiola. Ez dakit berez, txostena molde haietan egindako, badakizue oso milenarista da, edo oso apokaliptikoa, ez da, molde horietaz ari izan, edo benetan language shift hori, edo mintzaldaketa hori aspaldian egintzalaren konstatazio dokumentala besterik gabe, ez da. En todo caso, hobeto gaude, baina jakin beharko genuke, iztunok Irunen, odoluzten ari zan Euskarari torniketea jarri genion, baina oraindik jakin beharko genduke, odoluzten jarraitzen duen, edo ospitaleko plantan dagoen, edo uzian, ez? Izan ere, 100 lagunetikan 5 egiten bai du Euskara Irunen, ez? Kalean. Beraz, ez nator eresi bat kantatzea horren inguruan, ez da? Eta mugaz gaindi lelo aipatzen dudanean, ez naizari ez dare, lelo aldarrikatzen, Euskara plaza guztiera, zabaldu plazara eta holako gauzetan, ez. Iruditzen zait, etorkizunean, erronkak hemen ditan daktozkigula, ez? Eta da, justo etorkinen inguruan, ez? Hor ikusten duzu, 2005ko datua dira, ez ziren asko, baina 2005an Irungo biztanlegoaren 5% bazan, ez? Beraz, ez ditut bi gauza horiek egingo. Zer egingo dut? Lehen aipatu dudana, ez da? Batetikan, hizkuntza indarberritzeko derrigor bete behar diren, gure ustez, derrigor bete behar diren baldintzen inguruan hitz egin. Sexua bezala koordinatzea asko praktikatu behar den gauza dela esaldiaren egiak azpimarratzea. Esaldi hau ez da nirea, esaldi hau uste beste batek, buruntzaldeko teknikari oso ospetsu batek botatakoa da, baina copyleft eta Creative Commons lizentzia omen du, orduan erabiliko dut. Eta, gero Iñakik eskatu ziguna, esperientzia praktiko pare bat azalduko dizkizuet labur, ez da? Arrakastarako baldintzen inguruan, hizkuntza indarberritzeko baldintzen inguruan hitz egiten dugunean, gure ustez oso importantea dira 3. Lehenengo nahi izan behar da, nahi izatea. Gero, jakin behar da. Eta, 3. ahal izatea, ez da? Edo, bestela esan da, borondatea beharrezkoa da, esperientzia beharrezkoa da, eta baliabideak beharrezkoa dira. Zer egin dugu Irunen baldintza horiek nola bait edo ehuntzen joateko? Az gaitezen bada, nahi izatea. Eta nahi izatea guk lotu dugu borondate politikoarekin.
Teknikoa ere izaten da, kasu batzutan ere, baina borondate politikoa importantea da. Eta hor guk ze egin dugu nahi izate horretan. Irunen zetatik arako bidea egin dugu, eta ez aldrebez. Normalean, bakizu ez, atikan zetara egitena, guk aldrebez. Zetatikan ara. Eta zer esan nahi dut horrekin? Irunen lehen euskara zerbitzua genuen, orain euskara arloa daukagu, ezta? Eta hori, gezurra dirudien arren, aurrera pauso handia izan da, eta hogein azalduko dizuet. Zeta zerbitzua ginenean, lehendakaritza arloaren peko zerbitzu bat ginen, eta horrek esan nahi zuen, zerbitzu, bagenuela arloburu bat, gure burua zana, eta guk izaera transversaleko zerbitzua ginen. Oain, ez dakite, eta badakit hemen irakaskuntza munduko jendea zaudetela, eta bar, transversala, zuei, zehar lerroa edo ekarriko dizuego gora, baina imaginatzen duzu zerbait transversala udaletxe batean? Funtzionarioen soldata ez baldin bada, baina pentsatzen duzu, hau da, leheno, nik uste Marcelinak oso ondo azaldu duela, ez da, udaletxeak oso komplikatu dira. Normalean taifaz erresuma daude, botere kuotak, eta hortikan ateratzea oso zaila da, ez da. Orduan transversala teorian baginen, baina praktikan, ez. Zer gertatu zen? Hauxe. Ikusten duzute, ez dakit, ikusten da oso ondo, baina hor badago fletxa gorri bat, pasa ginen zerbitzu izatetik, arlo izatera. Eta honek, albidetzen gaitu egun, Irungo plan estrategikoan parte hartzeko, Irungo udalekimen planean parte hartzeko, hau da, udalaren erabaki guneetan, euskara indar berritzeko inguruko ikuspuntua emateko, ezta? Baina ez hori bakarrik, komentatu dugu nahi izatea zala, Irunen zetatik arako bidea egitea, eta ez aldrebez, baina oso importantea dana. Azkenean, Irunen, euskararen erabilera areagotzea xede zuen arlo bat sortu zen. Esan nahi dut horrekin, orain arte egindako alegina euskararen erabileraren inguruan kokatu baino, ezagutzan kokatuan zela, baina oraingo honetan erabilera zela xede. Guretzako oso importantea dana, ez da? Komentatu dugu bada, ahal izatea, jakitea, eta ahal izatea, ez da? Gatozen bada jakitearekin. Eta zer da jakitea? Gure ustez, esperientzia edo jakitea, da pertsonek eta profesionalek metatutako jakintza aprobetxatzea. Eta horretarako, nik uste oso beharrezkoa dela, esperientzia bai, teknikariok, baina bereziki koordinazioa, eta koordinazioa. Kopileft esaldi horretan bezala, azken finean, sexua bezala, koordinazio asko praktikatu behar den gauza delako, ez da? Baina, hau, ez da oso praktiko, hau da, udaletxetan ez da gertatzen, ez? Adibide jarriko dizuet, adibide bat, ez pentsa hau egia denik. Baina kontseilua juntzaio gure herriko elkarte bati, bai euskarari ziurtagiria eskaintzea. Eta badakizue, bai euskarari ziurtagiria egiteko, plan bat diseinatu behar dela, eta hasi dira, ez da? 2 hilabetetara, euskara elkartea hurbiltzen zaio, kirol klub berdina eta gauza bera, baina haur eta gazteen inguruko jarduera eta horiek euskaldundu behar direla eta plan bat egitea, eta, klaro, ahitu dira, eta azkenean udaletxeak planteatzen dio kirol klub berdinari, plan integral bat proposatuko dioela, ez da? Esaten dizuet hau hipotesi hutsa dela, ez dela gertatzen, ez? Eta zer egiten du, hau da, zer egiten du kirol klub horretako zuzendariak? Zer pentsatzen duzu egiten duela, ez? Nik telefonikako teleoperadorak 3 aldiz gauza bera proposatuko balira, pikutara bidaliko nuke, baina ez, badakizu euskararena oso politikoki zuzena dela, eta denera, amen, hau da, 3 parte hartzen du, ez da? Holako egoerek niri gutxienez, jarriko dizuet, niri asko gustatzen zaiten filma baten pasartea, iruditzen zait, oso adierazgarria dela, euskalgintzan bizi dugunaren
Ez dakita ezagutzen duzuen, gero azeltzen zuet. Nosotros también, ¿eh? Ese es nuestro plan. Nosotros llegamos primero. ¿Cómo dices? ¿Que nosotros no pensamos primero? ¿Ah, sí? Sí, señor, hace un par de años. Bueno. ¿Tenéis ya pensado las reivindicaciones? Hombre, claro, ¿cuáles son? No te las pienso decir. Sí, claro, viejo, tú lo que quieras. No me toques. Pero nosotros estamos antes. No, señor. Sí, Llevamos meses planeando este golpe capullo. Pues te jodes como enano. ¡Debemos luchar juntos! ¡No debemos luchar entre nosotros! ¡Debemos estar unidos contra el enemigo común! ¡El Venezuela popular! ¡No, los romanos! Bueno, ez dakit ondo entzundan, baina gutxi gora bera azalduko dizuet, hau da Terry Jones, Monty Pythoneko zuzendariak zuzendutako Brianen bizitzaren pasarte bat, ez? Eta hor nunbait, filma pasarte honetan, Galilea askatzeko frontea, eta Galileako frontea askapenerako biek ala biek topatu egiten dute egun berean Pilatosen emaztea baitzeko, ez da? Eta, gero bere aldarria plazaratzeko, taldetako zentzudun bakarrak, etzai komunaz hitz egiten duenean, beste pentsatzen dute kontrako taldea dela, ez? Askotan, horrela gabiltzala uste dut, ez? Koordinaziorik gabe, bakoitza berea eginez, eta hori lehen komentatu dizudan, adibide, erabat hipotetiko horretan, ez? Murgilduta. Nire ustez, interes partikularretikan komunetara pasa behar gera, desde luego hizkuntza indar berritzeko saiotan hori garbi daukat, koerantzunkizunean edo elkarbanatutako erantzunkizuna konpartituz, ezta? Horretan katalanek, nik uste lezio bat eman digutela, gero seguramente Maloresek ere buruntzaldean ere beste lezio bat emango digu. Beraz, jakitaren ardatz importantea da koordinazioa, baina koordinazioa ez du zertan esan nahi, orduan Irunen sexua edo koordinazioa honela praktikatzen dugu, ezta? Aipatuko ditugun guneak, ez? 0-3 urte bitarteko aurrengan eragina duten agenteen lan mailaren bitartez, ikastetxetako euskara koordinatzaile eta HNT-ekin koordinazio gunearen bitartez, eskualdeko kirol lan mailaren bitartez, mugaz gaindiko patzuergoko euskara lan mailaren bitartez, hau da, Hendaia, Irun eta Hondarribia biltzen ditun euskara lan mailaren bitartez, euskaltegietako lan mailaren bitartez, Irungo enpresa munduko euskalduntzeko jarraipen batzordearen bitartez, merkatarien talde estrategikoaren bitartez, eta bar, ez? Herriko elkarteekin, udaleko beste arloekin, euskara elkartearekin, Gipuzkoako foru aldundiarekin eta Irungo berritzegunearekin koordinatzen gara, besteak beste, Alta, nik uste koordinazioa barkatu, eta praktikatu behar dela, baina ez dela praktikatu behar outsourcinga. Hau, Euskal Herriko enpresetan modan dagoen termino berri bada, termino honen arabera enpresak egiten duena, da bere zerbitzu edo produktuak kaleratzea. Hau da, nolabait enpresa eginarazle papera jokatzea. Eta horretan, bai berritzeguneko teknikariok eta bai euskara teknikariok dakagu kaio bat izugarria, ez da? Hau egin behar duzue, horrela egin behar duzue, baina zuek, eta guk ikusiko dugu, ez da? Hori nik uste eginarazle papera ez dugula jokatu behar, ez? Eta kontra aldrebez, zuek gure gana, hau da, ikastetxetako HNATak edo ikastetxetako euskara arduradunak edo guraso elkartetako euskara arduradunak gure gana datozenean eta hori, gaia planteatu eta gero, eta betiko esaldia. Eta udalak zer egin behar du, ez? Ez elkarrekin zer egin behar du, udalak zer egin behar du honen aurrean, ez?
Ez dut esaten udalak kompetentzia batzuk edo hizkuntza batzuk ez dutenik, baina kasu batzutan, eta hizkuntza indarberritzeko saiotan zer esan, elkarrekin aritu behar gerala, uste dut. Ezta? Eta ahal izatea. Bueno, nik uste eta ahal izatea baliabideekin lotu behar dela, ezta? Lehenengo nahi baldin badugu eta baldin badakigu nola egin, behar ditugu tresnak, behar ditugu baliabideak aurrera egiteko. Nik baliabideak 3 mailatan sailkatuko nituzke, batetikan baliabide metodologikoak, bestetikan baliabide ekonomikoak, eta bestetikan giza baliabideak. Baliabide metodologikoi dagokionez, nik uste dut EBPNek metodologian aurrera paso handia suposatu duela, ez? Sistematizazio bat ekarri du, eragin eremu komun batzuk ekarri ditu, eta bar, ez? Ez naiz gehiago luzatuko, ze, bueno. Baliabide ekonomikoi dagokionez guk gutxienez Euskara Arloko aurrekontuak Irunen horrela ditugu, ez? Eta ikusten duzutenez, 2004ko aurrekontuak 2008an bikoiztuta daude. Hau ere importantea da, ez? Fauxa, dirua. Eta azkenik giza baliabideak, ez? Eta honetan ere badugu zer kontatu. Ze, bueno, guk 2003an, 2002an Irungo Udal Euskaltegia fundazioa zana, askribitu genuen Euskara Arlora, eta sortu genuen Euskara Arlo handi bat, eta gurekin lanean ari ziren Udal Euskaltegiko irakaslei gehitu genizkien itzulpen zeregin funtzio batzuk eta normalizazio zeregin funtzio batzuk, ez? Honek gaur egun egitura hau ekarri du, ezta? Euskara ordezkari bat eta Euskara batzorde batez osatua, Euskara zuzendaritza, Euskarako administrazioa eta gero 3 atal. Normalizazio atala, Euskara teknikari batekin da 3 irakaslekin, itzulpen atala, itzultzaile batekin da 3 irakaslekin, eta euskaltegia. Zuzendari bat, idazkari akademiko bat eta 10 irakaslekin. Esperientzia praktikoak Iñaki, bai, kontatuko ditut. Esperientzia praktiko batzuk aukeratu ditugu, bestela hemen, goiz osoa pasatu dezakegu, 40 gora programak kudeatzen ditugu, eta bat edo beste aukeratzeko irizpide bat zehaztu dugu, eta da, haur eta gazteengan eragina duten plan eta programak izatea. Eta Irungo ikastetxeekin elkarlanean gauzatzen ditugunak, hau importantea da. Batetik handakagu eskualdeko kirol lan maila. Hau da, Hondarribiko eta Irungo udaleko euskara eta kirol arloek, kirol euskaraz planeko, kirol euskaraz plana garatzen dugula, ezta? Eta lan maila horretan, ikusi dut Bitxorrek eta badakatela kirola euskaraz izeneko beste programa bat, antzera, baina kirola oso esparru zabala izanik guk gure indar guztia jarri ditugu eskola kirolean. Eta hain zuzen ere da aurrek praktikatzen duten kirola delako, ezta? Denontzako kirola, hau da, kiroldegietako ikastaroak eta kirol klubak eta horiek lantzen baldin baditugu ere, indar guztia jarri ditugu eskola kirolean. 2 helbururekin, eskola kiroleko ikaskuntzaren kalitatea hobetzeko eta bestetikan umeen kirol jarduera horretan euskararen erabilpena areagotzeko. Zer egin dugu 2007-2008 ikasturtera arte? Entrenamendu saioa prestatu ditugu, 311 eta adibide bat jarriko dizuet, ez dakit. Aukerak agun, eske gaur. Bai, bale. Gaur suerta izan dago. Hor ikusten duzue gu prestatutako entrenamendu zeak, ez? Eskubaloia, futbola, saskibaloia eta softbola, ez? Eta gero Benjaminak edo Alebina. Prestatu ditugu horrelako entrenamendu taulak, eta horrek esan nahi du eskerretikan eskubitara hasita, hori dela entrenamendu bat, eta hor dago helburua, ez? Garatu, beroketa zein da zelai errea, eta kirol hezitzaileek egin behar duten lehenengo ariketa edo prestatu. Eta ez dakit irekiko den. PDF-a badago. Hortxe, bai. Orduan, horrelako 371 fitxa, euskaraz, eta, praktikatzeko. Uste dugu, gauza interesantea da, ez dela.
Horretaz gainera, kirol eta hizkuntza estrategia eta eskola kirolaren esanahiaz eta baloretaz formazioa eman, ez? Eta gero, eskolaz zelaiz behaketa zuzena egin dugu eta jarraipena. Zer egin genuen, 2006an ebaluazio bat egin zen, eta ikastetxek eta berritzeguneak programaren inguruan egin zuten balorazioa ona izan arren, intensidade handiko esku hartzea eskatu ziguten, ez? Guk 2007-2008 ikasturtean eskola kirola programa profesionalizatu genuen, eta egun 30 kirol hezitzaile kontratatu inguru lan egiten dute, aipatutako helburuak lortzeko, ezta? Hor, bukaerakoa jartzen du ondoria. Irunen eskola kirola erabat euskalduntza. Bueno, ez da zehatza, ez da zuzena, gehiago esango nuke, honen ondorio zuzena izan dela, zenbait Irungo ikastetxetan kirol praktikan arrotza zan euskara sarbidea izan duela. Gaur egun euskaraz praktikatzen da eskola kirola. Horretaz gainera, eskualdeko kirola mailak aurrera ematen ditu beste proiektu batzuk, Irun eta Hondarribiko kiroldegietako ikastaroak euskalduntzeko plana, eskualdeko kirol klub nagusien euskararen erabilera plana, eta bar. Gero, lanbide heziketako HNA-tekin koordinazio lan maila, hau ere ikusi dut hemendikan daudela Lasalle eta Bidasoako HNT-ak, eta eskerrik asko hauen meritua da. Azkenean, zer lortu nahi dugu lan maila horretan? Lanbide heziketako ikasleek praktikaldiak euskaraz ere egin ditzaten, aukera eskaintzen duten enpresen errolda egitea, eta gero Irungo lanbide heziketako institutuetan hizkuntza normalkuntzaren inguruan egindako ahaleginare jarraipen ematea ikasleak lanmunduratzen direnerako. Hori da beraiekin lantzen duguna. Beste adibide bat, eta gero ditugu ikastetxetako koordinazio gunearekin elkarlanean aurrera eramaten ditugun proiektuak. Eta hauek banatu ditut bi zatitan, batetikan eskolorduz kanpoko ekimenak direnak, eta bestetik eremu kurrikularrean osak eta arrutik erabiltzen duten eremu kurrikularrea zarituko naiz, norberak egin dezake interpretazio bat, nik uste ez dala zuzena, baina horretaz zain ez. Orduan, batetikan ditugu eskola orduz kanpoko jarduerak euskalduntzeko egitasmoak, eta honetan Euskaraz Baietz programa, hau da, Irungo ikastetxeetan, institutoetan eta elkartetan euskararen erabilera indartzeko egitasmoetako diru laguntzak dira, eta bi helburu edo gutxienez bi jarduera esparru diruz laguntzen ditugu, batetikan euskararen erabilera eta hizkuntzarekiko motivazioa sustatzeko, estrategia bideratzeko ikastetxeek, institutoek eta guraso elkartek antolatutako egitasmoak, eta bestetikan hizkuntza indartzeko programan parte hartzen duten lehen hezkuntzako ikasleentzat, ez propio hauentzat bakarrik, baizik eta hauentzat eta ikaskidentzat, euskara sustatzeko eta indartzeko antolatzen diren eskolorduz kanpoko egitasmoak. Kalean bai plana, hau aipatzen dut Irunen duen oihartzunagatik. Hau, hitzarmen gintza edo deitzen zitzen gai batean, guk lortu duguna, da Irungo entitateek haur eta gazteentzat antolatzen dituzten jarduerak, euskaraz antolatzea, euskaraz antolatzen joatea, hobe esan da, eta 78 elkarte sinatu dute plan edo mikroplanen bat, ez? Solas-jolas. Aipatzen dugu hau, ze udaleku irekiak dira. Ez naiz gehiegi luzatuko. Hezkuntza bi hizkuntzatan jasotzen duten aurren artean euskararen erabilera sustatu eta hizkuntzarekiko aurren jarrera hobetzeko dira uztailan eta abuztuan antolatzen diren udalekuak, ezta? 627 aurrek parte hartu zuten uztailan da 205 abuztuan. Eta azkenekoa, hau berriena eta bereziki ikastetxeengatik sortutako ekimen badelako aipatzen dut, udako oporretan euskararekin zailtasunak dituzten beste herrialde edo erkidego batzuetatik etorri berri diren aurrentzako eskolak antolatzea. Eskola egokituak, eta lan egiten dugu Iruten Euskal Elkartearekin eta herriko euskaltegiekin. Ikastetxeko koordinazio guren elkarlana aurrera ematen ditugun beste proiektu batzuk, esan dugu, ikasleen gaitasun eragiteko plan eta programa, Euskararen hilabetea. Euskararen hilabete honetan egiten ditugu aurrak, ekoizle eta jasole bihurtze ditugu, ez? Jasole, eskaintzen dizkiegulako kalitate handiko ikuskizunak, eta ekoizle, bere lanak argitaratzeko aukera dutelako ad hoc antolatzen den euskara aldizkari batean, ez? Irakurriz gozatu ekimena, Bitxorrek aipatu du, ni ere bertsolari, Gipuzkoako bertsozale elkartearekin, eta aski ezaguna duzuen euskara zine aretoetara. Aurrera begira zer?
teorizazio txiki bat egingo dut, denbora ematen bali bai, uste baiet. Mira, David Crystal, hizkuntzalariak hizkuntzen heriotza liburuan 6 baldintza aipatzen ditu arriskuan dauden hizkuntza aurrera egiteko, ez? Aipatuko dizkizuet labur, ez? Bueno, arriskuan dagoen hizkuntza bat aurrera egingo badu, bere hiztunek hizkuntzaren prestigioa handitu beharko dute. Hiztun komunitate menperatzailearen aurrean, ez da? Hori da lehenengoa. Bigarrena da, arriskuan dagoen hizkuntza bat aurrera egingo badu, bere hiztunen ongizatea handitzen joan beharko du hiztun komunitate menperatzailearekiko. Hori da David Crystalek aipatzen duen bigarren baldintza. Hirugarrena da, arriskuan dagoen hizkuntza bat aurrera egingo badu, bere hiztunek botere legitimoa handitzen joan beharko dute, ezta? Laugarrena da, arriskuan dagoen hizkuntza komunitatea bat aurrera egingo badu, bere hiztunek hezkuntza sisteman duten ordezkaritza handitu beharko dutela. Hezkuntza sisteman, Bosgarrena, arriskuan dagoen hizkuntza bat aurrera egingo badu, bere hiztunek hizkuntza idazten dakitelako izango da, idatzi. Eta guretzako importantea, arriskuan dagoen hizkuntza bat aurrera egingo badu, bere hiztunek teknologia elektronikoa erabiltzen dutelako izango da. Hau da, 6. Hortaz, guk 6. hori nola gauzatu nahi dugu? Bueno, guk 6. hori eplazaren bitartez gauzatu nahi dugu. Irungo berritzegunea, Irun Iruten Euskara Elkartea eta Irungo Udalaren artean bideratutako proiektua gazteak euskaraz aritzeko. Plaza virtual bat. Hauxe izango da, eta oain aukera dakagun ikusteko, minutu bat, Eta hemen joku bat proposatzen diogu gazteei. Hau da, ez dakit aktibatuko da, bai. Bai, igual da. Kargatuko da, bai. Bueno, hortxe dago, ez da? Hau izango da sarrera, eta hau gure badia da, Bidasoaldea, ez da? Eta hor, aukera eman nahi diegu gure gazteei Aiakuarrira juteko, eta hor, avatar batzuekin, panpin batzuekin, euskaraz aritzeko, edo antzokira joateko, eta baita ere avatar edo panpina horiekin aritzeko, edo pilotarekura juteko, edo liburutegira joateko, edo gaztetxekora juteko, en fin, azkenean, edo plazara joateko. Ez bakarrikan bertan ibili besterik gabe, bertan ibili eta euskaraz aritzeko, ez? Gainontzean, hor ikusten duzuen aisia, kirola eta beste inguruko informazioa jasotzeko aukera ere emango diogu. Hori da gure proiektu potente horietako bat. Bigarrena da, familian euskararen ondorengoetaratzea sendetzeko plana. Hau, Mikel Zalbidek oso garbi azaltzen zuen nun dagoen koska, ez? Nun dagoen hizkuntza indarberritzeko saioen etena, ez? Eta guk honetan bere biziko indarra jarri ditugu. Eta honen bitartez egin nahi duguna euskara familia bidez transmitzea duen garrantzia gizarteratzea guraso euskaldunak sentsibilizatuz. Bikote hizkuntzan, ama hizkuntzan eta familia hizkuntzan eragin familia esparruan euskararen erabilera sendotzeko, nahiz hizkuntza ohiturak aldatzeko edota sendotzeko. Eta hori nola egingo dugu? Transmisio tailerraren bitartez. Bueno, eta beste asko ere bai. Bueno, ez dakit, 1937an egontzan Irunen horrelako, 23tikan 37 egontzan horrelako berpizkunde, euskararen inguruko berpizkunde bat, eta hor badago, Juanes Hernarroren olerki batekin bukatu nahiko nuke, ez dakit musika entzuteko aukera izango dugun, eta uste banatu zaizue edo jaso duzue horri markagailu bat Jose Mari Lopetegina, baita ere garaikidena, eta uste oso amaiera majoa dela iratzeder atzo jun zitzaigun honetan, ez da? Ea, ez dakit. Arantz zorotzak dauzka
dira askatasunai zabaltzen